Ongi etorri beste egun berri batera, gaur abuztuaren 3, osteguna, bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Juan Mari Larrate, Elkar Fundazioko kidea, eta aurtengo deialdia Joseba Jaka bekaren inguruan hitz egingo digu, eta bestetik Koldo Amatria, Orreaga Fundaziokoa, eta aurtengo abuztuan antolatu dituzten hainbat ekitaldien inguruan hitz eginen dugu, baina beti bezala goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1482an, errege-erregina katolikoek Espainian bizi ziren juduak kanporatzeko agindua eman zuten. Urte batzuk geroago, 1914ean, Lehen Mundu Gerra Alemaniak Frantziari gerra deklaratu zion. Egun berean, baina 1960ean, Niger Frantziatik independizatu zen. Eta bukatzeko, 1988an, Matias Rust piloto gaztea kondenatu zuten, avionetarekin Moskuko plazagorrian hartu zuelako lur, liberatu eta Sepsektik bidali zuten. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostegunean, ginkana Orkoienen. Iruñean, arratsaldeko 5:00 7:00 aurrentzako ginkana Orkoiengo igerilekuan doako sarrerarekin. Ostiralean, batetik, Andrea Santiago kontzertua, Azagra Nafarroan. Iluntzeko 9:00 Kulturetxeko patioan, euria eginez gero Foruen plazan. Ondoren, udako zinema Irati, Burlatako kulturetxean, Paul Urkijo zuzendariaren Irati filma eskainiko dute Burlatako udako zineman. Kulturetxeko plazan, gaueko 10:00 doan. Eta bukatzeko, zinema, DC Supermaskoten Liga. Lezkairuko Marabillas Lamberto plazan eskainiko dute DC Supermaskoten Liga marrazki biziduneko filma. Kripto supertxakurra eta Superman lagun banaezinak dira. Superbotere berberak dituzte eta elkarrekin borrokatzen dute krimenaren aurka metropolisen. Superman eta Justiziaren Ligako gainerako kideak bahitzen dituztenean. Gaueko 10:00 doan. Eta amaitzeko larun batean, Mielotxin, Oietan, Nafarroan. Oietako plazan, arratsaldeko 7:30 eta euria eginez gero, Elizan. Bukatzeko, Mom, Mendigorrian, kontzertua. Mendigorrian, arratsaldeko 7:30 herriko plazan, eta euria eginez gero, Frontoian. Ikusi dezagun, gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, PSNek eta geroa baik, txibiten investidurarekin akordio saiakera berri bati ekin diote. Kontigo zurekin taldeak gobernu proposamenari oniritzia eman dio. Sozialistek negoziaziorako beste eskaintza bat aurkeztuko dute gaur, mesfidantzazko giro baten erdian. Bilera garrantzitsutzat jotzen da hurrengo foru gobernua osatzeko. Argazki nagusian, emakume batzuk belarretan paseatzen edo erlaxatzen atzo arratsaldean Yamaguchi parkean. Izenburua, Ermitagaina auzorik seguruena. Bertako biztanleak dira bere ingurunea ondoen baloratzen dutenak, ondoren Lezkairu eta San Juan daude. Eskuineko berrietan batetik, errekorra Nafarroan, 306.000 kotizatzailerekin. Langabezia poliki-poliki murrizten ari da eta 29.151 pertsonari eragiten die. Bestetik, Bildu, Geroa Bai eta Kontigo alderdiek Navarra Biomeden ikerketa babestu dute. Jarraian, Nupek bere lehen gradu duala estreinatuko du ingeniaritza termikoan. Eta bukatzeko, Nafarroak 20 urtean izandako zereal uztarik txarrena biltzen du lehorte luzeagatik. Goiko berrietan, ezkerrean, txupinazo feminista berako jaietan, eta eskuinean, herri berriko jaialdia kabaretez janzten da. Diario de Navarra titularrean, zurekin PSNren gobernu proposamena onartu eta Geroa Bairi presio handiagoa egiten dio. Sozialistak eta Barkosen koalizioa akordioa desblokeatzen saiatuko dira gaur bertan. Argazki nagusian, publikoa atzo arratsaldez Iruñeko Golen Baiona zinemetako atondoan. Izenburuan, gorakada Nafarroako zinemetan. 2019tik ez dute hainbeste ikusle jasotzen,
Oppenheimer edo Barbie bezalako filmengatik. Eskuineko berrietan, batetik, Elortzeko hondakinen instalazioko obrak irailetik aurrera. Bestetik, 25 upategi ez dira joango kontseilu arautzailearen sustapenetara, Nafarroako jatorri deituraren krisiaren ondorioz. Jarraian, Nafarroako zereal kanpaina azken 20 urteetako txarrena izan da. Kirolean, amaitzeko, Osasuna ikastaro handi baten atarian. Eta bestetik, Sergio Fernandezek munduko txapelketarako txartela lortu du. Garan, berri nagusian, Kontigo zurekin koalizioak PSN-ren eskaintza onartu eta Gero Abairi presioa egin dio. Begoña Alfaro buru duen alderdiak kudeatuko du etxebizitza arloa, orain arte Gero Abairen esku egon dena, PSN-rekin lortutako aurreakordioaren arabera. Usue Barkosen alderdiarekin negoziazioak geldirik daude oraindik. Argazkian, haserre orokorra eta ilara luzeak Osakidetzaren udako leparen aurrean. Ia sindikatu guztiek eta EH Bildu bezalako indar politiko batzuek ohartarazi dute uda betean 7.639 lanpostuko lepa deitzeak arazoak sortzen dituela. Atzo adibidez, ilara luzeak izan ziren Donostian, Irudian eta Gasteizen, dokumentazioa Osakidetzako bulegoetan aurkezteko. Behan, txirrindularitzako hortzadarraz gozatzeko 11 egun. Gaur hasiko da Glasgowen txirrindularitzako supermundiala. Lehen aldiz, bi gurpilen gaineko modalitate guztietako hortzadar maiotaren lehia ekitalde berean bilduko du. Ezkerreko albistetan batetik, Zubietak erraustu egin du, hondakinen aurretratazioaren seinale publikorik gabe. Bestetik, Trumpek justiziaren aurrean deklaratu du berriro, gaur hauteskunde osteko matxinada dela eta. Berrian, titular nagusian, azken 20 urteotako zereal uztarik eskasena izan dute Nafarroan. Lehorteak kalte handia egin dio ekoizpenari, bereziki hegoaldean. 630.000 tona zereal jaso dituzte. Iaz baino 7% gutxiago, eta 10 urtetako batez bestekotik 21% beherago. Hilarra da gehien ugaritu den laborea. Argazki nagusian, Xabier Kauzabon, Nazioarteko Euskal Pilota Federazioko presidentearen hitzak. Esan liteke gehiengo txiki bat zegoela Euskadiko Federazioa onartzearen alde. Beste berrietan, batetik, Amurrioko udalak konpromisoa hartu du euskara teknikaria jartzeko hilabeteko epean. Eta bestetik, Zurekin Nafarroak ontzat jo du PSNek gobernurako egin dion proposamena. Amaitzeko, Euskal Herria Irratian, berri nagusian Maria Solanaren hitzak. Gobernu baten negoziazioa ezin dela inondik ere eskaintza eta kontraeskaintzetan oinarritu dio. EH Bilduren baldintzarik gabeko baiezkoa ez da nahikoa, eta sozialisten benetako konpromisorik gabe, PSNek mesedetu zuen udal mapak zuzenketa bat merezi duela gehitu du. Goian, ikerketa publikoaren aldeko akordioa sinatu dute EH Bilduk, Gero Abaik eta Zurekin Nafarroak Navarra Biomedekin. Enpresa batzordeak, PSN-ren azken orduko desmartxa kritikatu du. Ikerketa privatizatu nahia egotzita. Eta bukatzeko, Elako Silvia Gilenek dio saltokietako langileak oso baldintza kaskarretan ari dilena lanean. H&Mko langileek 24,7ko soldata igoera lortu dute 200 eguneko grebaren ostean. Elako Silvia Gilen sindikalistak azaldu digunez, oso soldata prekarioak jasotzen zituzten Lamoreako H&Mko dendako saltzaileek. 8 hilabetez luzatu den grebaren ondoren, haien beharrak neurri batean asetzea lortu dute. Gaurko eta biharko eguraldia ikus ditzagun orain. Gaur temperatura asko jaitsiko da eta euria egingo du, batez ere ipar partean. Zerua nahiko lainotuta egongo da Kantauri isurialdean eta zaparrada batzuk botako ditu. Hegoaldera aldiz, hodei batzuk soilik iritsiko dira.
Ipar-mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da. Egoera horrekin, temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira eta beroenak ez dira oro har 21 eta 22 gradutik pasatuko. Ostiralean freskotik jarraituko dugu. Goizean ipar partean zaparradak botatzen jarraituko du eta hegoaldean noizbehinka soilik bustiko du. Arratsaldean hegoaldean atertzera egingo du eta euria Kantauri isurialdera mugatuko da. Hala ere, zaparradak gero eta ahulagoak izango dira bertan. Egunaren amaieran hegoaldean ostarte zabalak irekiko dira. Ipar-mendebaldeko haize zakarrak jarraipena izango du eta temperaturan ez da aldaketa handirik izango, agian minimoak apur bat jaitsiko dira. Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Juan Mari Larrate Teietxea daukagu, arratsaldeon, eta ongi etorri. Elkar Fundazioko kide bat da, eta aurten Elkar Fundazioak Joseba Jaka bekarako aurtengo deialdia zabaldu du, eta sormen lanak sustatu eta laguntzeko asmoz, ez? Baina hasi aurretik zertan datza beka hau? Bueno, Joseba Jaka bekak badu trajektoria bat, badu ibilbide bat, hasiera batean 1996tik 2006ra izan zian literatura bekak izan zian garai hartan, 2 urtetik behin deitzen zian. Hor etenaldi bat izan zuten eta 2016an berriro martxa jarri duten. Eta 2016tik honuntza, hauek ere berriro 2 urtetik behin egiten dian, deitzen dian bekak dira, eta orduan bai sorkuntzarako beka bezala konfiguratu genituen. Horrez zer esan nahi du? Esan nahi duena da, 2 urtetik behin erabaki egiten dela ze kultur sormenera eskainiko den beka hori. Batzutan izan da literaturarako, izan da musikarako, izan da antzerkirako, eta aurten berriro ere literaturarako deialdi egin da. Eta zergatik jarri diozue izen hau bekari? Bueno, Joseba Jaka elkarri erabat lotuta dago, izan ere elkarreko sortzaileetako bat izan zen, bera ez. Joseba Jakak 60ko hamarkadaren amaieran abiatu zuen liburuaren munduarekiko bere harreman hori, bere etxez-etxe liburu saltzen hasi zen, ondoren Baionara joan behar izan zuen, Euskal Herritik ihesean, eta Baionan parte hartu zuen, han sortu berria zen elkar taldearekin batera, Elkar Argitaletxearen bizitzan eta osaketan, ez? 86an berriro aukera izan zutenean, 76an berriro aukera izan zutenean egoaldera voltatzeko, orduan abiatu zuten beraiek gaur egun elkar bezala ezagutzen dugun proiektuaren garapena, ez? Alde batetik Donostian liburu denda sortuta, liburuen banaketarako enpresa bat ere antolatuta, eta guzti horren guzti hori izan zen nolabait gaur egundan ezagutzen dugun elkarronen ernamuina. 1986an, pixkat guzti hau antolatzen izanean, Elkar Fundazioa sortzen ari zenean, Joseba Jakak istripu batean hiltzen, istripu batean, eta, bera gogoan izateko modu bat iritu zen, beka hau sortzea. Beka bat izan zedin, hain zuzen ere, sormenako laguntzak eta sormenako bidea emango zuen eta kulturarekin erabat lotuta izango zen ekimen baten barruan. Eta Elkar Fundazioak norbaiten laguntza jasotzen du edo dena bere kabuz egiten du? Ez, kasu honetan, Elkar Fundazioaren ekimena da beka hau, eta bekonek 10.000 euroko ekarpen badu, beka jasotzen duenarentzat, eta ekarpen hori elkarrek egiten du. Nolabait da, elkarrek egiten duen ekarpenetako bat, euskal kultura eta sormena sustatzearen alde. 2021 batean azken beka ez izan zen? Hala da. Bertan musika lanak izan ziren? Hori da, musika lanak izan ziren, eta Ineso Sinagak jaso zuen beka hura, eta bekari esker argitaratu zuen ondoren itsasoa da bide bakarra izeneko diskoa. Eta aurten zergatik aldatu zue generoz edo?
Bueno, erabakia da tarteka aldatzen jutea, egia da gure eremu naturala batez ere gaur egun liburuak direla, eta orduan bideialdietatik bat liburuari eskaintzen diogu, baina bestean aldatu egiten dugu, bai? Orduan, hau hirugarren aldia izango da, beken bigarrenen bizitza honetan nola baita esateko, liburu hori eskaintzen dioguna, narratiba lanetara eskaintzen duguna, baina tartean izan dira baita ere antzerkira edo aipatu dugun musikarientzat eskainitako beka ere. Zeintzuk dira aurtengo bekaren oinarriak? Bueno, oinarriak dira, alde batetik, izan bat dute narratibako lanak bekatzeko edo narratibako lan bat egiteko beka bat emango zaio, egile bate, idazle bati. Eta, hortik abiatuta, euskaraz izan behar dute, dudarik gabe, euskarazko lanak sustatzen ditugu, eta hortik abiatuta, bekara aurkeztu nahi duenak proiektu bat aurkeztu behar. Eta proiektu horretan esplikatu behar du, bi orrialdeko luzera batean, zer asmo duen, zer idatzi nahi duen, eta horrekin batera lagundu beharko luke lagin bat. Hau da, idatzi nahi duen horren lehenengo edo tartekoak izan daitezke, baina horri batzuk idatzita erakutsi beharko lituzke. Epaimahaiak aztertu izan dezan eta erabaki dezan, aurkezten diren lanen artean, zein egilek merezi duen laguntza hori jasotzen. Egia da, normalean, zailena izaten dela epaimahaiak erabakitzea, zenek merezi duen asko izaten dira, gehienetan, eta erabakia duzu bati ematea, ez? Baina, hori da, gutxieres persona batek izatea, ekarpen bat, diru sarrera bat, ordu batzuk dedikatu ahal izateko lan hori egitera. Uztet, sortzaileek askotan behar duten bultzadetako bat hori izaten da, ez? Denbora izatea, eta denbora dirurik gabe, gaur egun gure gizarte honetan ezin denez, bekak nolabait funtzio hori bete dezake neurri batean. Adinari begira, adina zehaztuta dago edo dozein adinetako jendea izan daiteke? Edozein adineko jendearentzako beka da. Badira beste beka batzuk edo beste saritza batzuk mugatuta daudenak, gazteei begira edo, baina kasu honetan ez irekia da, eta Euskal Herri osotik, edo Euskal Herritik kanpo ere, euskaraz proiektu bat duen edonor aurkeztu daiteke bekara. Noiz arte bidali dezakete dokumentazio guztia? Azaroaren 30 arteko epea utzi dugu. Azaroaren 30 baino lehen, Joseba Jaka Beka abildu elkar.eus elbidera bidali behar da dokumentazioa. Eta hortik aurrera hiru laguneko epaimahai bat hasiko da lanean, erabakitzen jasotako guztien artean, beka nori emango zaio. Eta nori? Bai, ez, galdetu berzenean zerbait? Ea nortzuk osatuko duten epaimaia? Bai, epaimaia hiru lagunek osatuko dute, Irati Majuelo, Itziar Rugartek eta Iban Zaldua. Idazle, kazetari, kritikari, pixkat, era diferentetako jendez osatutako epaimahai bat izango da. Eta gero, Elkar Argitaletxeko editore bat hariko da idazkari lanetan. Honek ez du botorik izango, baina bere lan izango da pixkat guztiaren idazkaritza lana egitea eta lana erraztea. Eta aurreikusita daukaguna da, epaimahaiak bere lana martxoa bitartean egingo duela, martxoa apirila bitartean egingo duela, eta apirilean jakinaraziko dugu nork jasoko duen beka hori. Beraz, 2024ko apirilean irabazlearen iragarpena emanen duzu, ez? Hori da. 2024ko apirilean jakingo dugu, nork irabazi duen beka hori, eta hortik aurrera beka jasoko duenak urtebeteko epea izango du lana egiteko eta lan entregatzeko. Baliteke, aipatzen duzue, momentu batean, epaimahaiek erabakitzea ez duela lanik merezi beka hori jasotzeko. Hori noizbait gertatu da? Beka honetan eta nik ezagutzen dudan bigarren aldi honetan mintzatez. Ez da gertatu. Beste beka batzuetan gertatu hori da, gertatzen da, lan gutxi aurkeztu dira eta lan gutxi horiek ez dute nahikoa kalitate eskaintzen, edo nahikoa berme, esateko, hemendik lan on bat edo gure kasuan ez da gertatu izan. Egia esan,
urte hauetan aurkeztu dian, egin ditugun deialdi guztietan, lan asko aurkeztu izan dira, eta asko ugaritasun horretan beti topatu du epaimahaiak zer saritu. Lehen aipatu duzu 10.000 euroko beka izanen dela, baina bizatitan ez banatzen duzue. Bai, esan behar da 10.000 euroko kopurua gordina dela, horrek egin behar zaizkio da guztionak txikipenak, ogasunak egiten dituen txikipenak, eta bitan ordaintzen da. Gure ohitura da, normalean, bekaren erdia ordaintzen da behin jakinarazten denean, beka nork irabazi duen, eta beste erdia ordaintzen da lan entregatzen denean. Bai. Ez, behin beka lana entregatutakoan, kasu honetan liburua izanik, Elkar argitaletxeak duela ondoren, hilabete batzutako epea, liburu hori argitaratzeko. Eta zuzen ere, Elkar argitaletxeko bildunetako baten barruan argitaratuko litzake, eta Elkar katalogoko liburu bat izango da horrenatzen. Behin beka jasota nolakoa izango da idazlearen eta Elkar Fundazioaren arteko harremana? Behin beka jasotakoan, idazleak nolabait 3 hilabetetik behin edo azaldu behar du zertan ari da. Eta esplikatu behar du, lanean ari da, eta behar duen laguntzarik ere behar duen. Normalean, epaimahaia ere prest egoten da kasu horietan laguntza emateko bitarte horretan. Hau da, idazten hasten danak bere aurreratzen duena igor diezaioke epaimahaiari, eta epaimahaiaren aurkoa jaso egiten duenaren gainean. Horretarako aukera badago. Baina bai gutxienez egin behar duena egileak da, 3 hilabetetik behin fundazioari jakinarazi lana aurrera dijoan, zertan dijoan, edo noizko izango. Batzutan gertatu izan da baita ere, nahiz eta urtebeteko epea hartu, egileak behar duela denbora gehiago bukatzeko, gauzak ondo bukatzeko, eta horretarako ere, arrazoitua da neurrian, horretarako ere aukera zabaltzen da. Hori galdetu behar nizun, zein den limitea edo epe muga, ez? Berez urtebeteko epea da, baina egileak arrazoitzen baldin badu luzapen bat behar duela, luzapen hori ematen da. Arrazoia zentzuzkoa baldin bada beti ere. Ez nire baldio da, 10 hilabetetan ez errez egin, eta azkereko 2 hilabetetan lanean orduan eskatzea luzapena, ez? Baina horregatik egiten da pixka bat, 3 hilabetetik behineko jarraipen hori jakiteko lana aurrera doala edo prozesuan mintzat bagoazen. Zer gertatuko litzateke irabazleak ez badu adibidez lan aurkezten? Jasotako dirua bueltatu beharko luke, eta beka bertan bera gertuko litzateke. Eta imaginatzen dut, argitaratze eskubideak Elkar Fundazioarenak izanen direla, edo idazlearenak nola izanen da hori? Lanaren jabetza idazlearena da, edozein lanetan bezala, eta ondoren konpromisoa badago Elkar argitaletxeak argitara dezan. Elkar Fundazioak ez du jabetzarik lanaren ginean. Lana egilearena da, eta hortik aurrera argitaletxearekin itxiko ditu beste edozein egilek itxiko dituzkeen hitzarmenak liburu hori argitaratzeko. Argitaratu behi Elkar argitaletxeak egiten du, baina hortik aurrera ez dauka beka ez balu izango ez luken bestelako ezaugarririk ez du edo bestelako bete beharrik ez dauka argitaletxearekiko harreman horretan. Eta jende asko presentatu da edo ez? Horrein ez, pasaren astean egin genuen deialdia, zabaldu genuen deialdia, eta, eskarmentuak esaten diguna da, normalean azkeneko hilabetean aurkeztuko dira. Izango da baten bat, bere lana aurreratuta duena eta agian lehenago aurkeztuko duena, uda aprobetxatu eta bidaliko duena, baina ohikoena da, azkeneko hilabetean jasotzea lanik gehienak. Momentuz ez da lanik sartu. Nolakoa esango zenuke dela gaur egungo egoera euskal literaturan eta narratiban? Gazteek idazten dute? Nik esango nuke baietz, hau da, sormen aldetik ez dut uste bat ere gaizki gabizanik. Begiratu bat, aurtengo urteari begiratu bat eman dara, bintzat Elkar argitaletxean
argitaratu ditugun, udaberrian argitaratu ditugun liburuetako asko egile gazteak eginak izan dira. Eta horietako batzuk gehien lehenengo edo bigarren liburua izan dutenak. Beraz, alde horretatik ez dut hankamutze gabiltzarik. Uste, azkenek urteetan sumatzen ari gala sorkuntza maila oso handia dagoela, euskaraz, eta hori oso aberatsa da, gure bezalako kultura batean. Agian, zailtasun handiagoa ditu liburu hori merkaturatzeko eta jendearen gana iristeko, eta irakurle kopuruak zabaltzeko, ez? Baina egileen aldetik ez dut euskaraz hori daukagunik. Eta jendeak euskal literatura kontsumitzen du? A ber, nik uste euskaraz jendeak irakurtzen duela, baina esan nahiko genuke baina gutxiago. Uste oro har, segurazki, nahi baino gutxiago irakurtzen dela. Eta euskaraz, are gutxiago, ez? Euskal kulturak oro har, ez bakarrik literaturak, badauka arazo bat jendearen gana iristeko, eta jendeak euskaraz musika entzun dezan, euskal liburuak irakur ditzan, eta uste dut hor, goendi defizita handi bat daukagula. Hondik asko kostatzen zaigula euskarazko bideo hori egitea. Zeuek ikusten duzu, ez? Telebistan ere, jendeak errazago jotzen du, erdarazko telebistetara, euskarazko edukietara baino. Hori gertatzen da, arlo guztietan, eta iruditzen zait hor asko daukagula horrendik lantzeko eta bidea egiteko. Bide luzea daukagula horrendik egiteko. Eta zein da gehien kontsumitzen den generoa? Narratiba. Novelak edo ipuin liburuak, nik esango nuke batez ere novela dala. Uste, literatura guztietan dela novela batez ere gehien irakurtzen dena, novela eta ipuin liburuak, eta horren atzetik etorriko lirateke saiakera edo poesia. Azkenik urte hauetan zabaltzen ari dena, eta euskaraz ere poliki katalogoak zabaltzen ari dira komikiaren izango litzateke. Euskal Herrian, igual Euskal Herrian gutxiago, Ipar Euskal Herrian eta Frantziako estatuaren eraginez ere komikirako zaletasun handiagoa izan da, baina Euskal Herrian ez da horren bestenekoa izan, nola bitxesateko ez. Azken urteetan zabaltzen ari da, eta poliki ikusten ari ga, eta gu geu argitaletxean ere ikusten dugu, nola, geota komiki gehiago eskaintzeko moduan dagoen, eta merkatua zabaltzen ari da, genero bada. Eta nolakoa da Joseba Jakabeka kontsumitzen duten profila? Gaztea, adinagoa? Bertara aurkezten dianak esan nahi ditu? Bai, normalen aurkezten dianak. Denetik dago, denetik dago. Bai. Ikusi ditugu, bereien lehen lana izango litzateken aurkezten dira negileak, edo ikusten ditugu baita ere, hainbat lan argitaratuta dituztenak ere. Nik uste, horrelako bekek edozein egileri aukera ematen diotela arnaz bat hartzeko, edo agian, bere lanetik ere aukera hori izan ezkioz, hilabete bat edo biko tarte bat hartzeko modu ematen duela, ez? Eta horrek, animatzen ditu batzuk eta besteak proiektu horretaraka. Kontuetan hartu behar dugu, kasu honetan, sariketa askotan saritzen dena da bukatutako lana. Kasu honetan ez, kasu honetan proiektu bat saritzen da, eta proiektu egiteko ematen da dirua. Orduan horrek bide ematen du, zure bizitza beste modu batera antolatzeko, diru hori baliatuz ez. Eta orduan, aurkezten da jendea, eta ez bakarrik literaturako lana direnean, baita musika izan danean, edo baita antzerki izan danean ere, oso adine edo izaera askotako jendeak hartzen du parte. Eta nola animatuko genuke amaitzeko jendea Joseba Jakabekara aurkeztera? Honek izango nuke proiektu bat, idazteko proiektu bat daukan, eta narratiban kokatutako proiektu bat daukan edo nori, izango nuke animatzeko, epaimahaiak erabakitzen baldin badu aurkeztutakoen artean berea dala gauzarik lanik interesgarriena, eta lanik interesgarriena izateak izan nahi du, agian ez bestseller baten aurrean egongo garela, baina agian epaimahaiak ikusten du momentu batean euskal literaturan ez dagoen zerbaiten aurrean egon gaitezkela, zerbait berritzailea izan daitekela, edo zerbait oso sendoa dela. Arrazoiak asko izan daitezke, ez? Epaimahaia biltzen danean,
erabakiko du zertan oinarrituko duen bere erabakia, baina, era askotakoak izan daitezke irizpide horiek, erabakia bat hartzeko garaian, eta orduan, proiektu bat duenak, eta 10.000 euro, ondo etorriko zaizkion edo nor, animatuko nuke proiektuan, bekan izan ematera, bere proiektu aurkeztera, eta sorteak lagun dezala. Ez dizut galdetu, baina zein izanen da zure funtzioa beka honetan? Zu ez dara egonen epaimailan, ez? Ez, nik ez dut epaimailan. Nire funtzioa da, gehiago da, lanak jasotzea, eta antolatzea epaimaiari izateko. Kontutan hartu behar dugu, lanak aurkeztu behar ditugunak, proiektua lagina, eta gero, egilearen datuak aurkeztu behar ditu, baina aparte. Epaimaiak lana itxuan egiten du. Oda, jakin gabe, lan bakoitza edo proiektu bakoitza norena da. Orduan, lan horiek nik jasoko ditut, eta orduan nik jasotzen ditudan neurrian tokatzen zain, egilearekiko zer ikusi izan dezaketen datu guztiak kendu, eta informazio hori eskutututa bideratzea informazioa. Beraz, bukaera arte, nik ez dut gehiago partartuko prozesuan, horretarako jartzen da idazkari bat, eta haiek arduratuko dira, eta amaieran nire tokatuko zait jakitea aurkeztu den proiektu hori norrena izan da, eta persona hori deitzea, eta esatea saria bere izan da. Beno, aurretik izanen duzu premia ez irakurtzeko lagin txiki bat edo, ez? Nik berez ez dut beharrik, hori epaimaiaren lana da, eta beraiek egingo dute lan hori. Hobeda ez egitea gaina, esartzeko beraien eginkizunetan, ez? Guizge epaimaia kanpoko jendeak osatzen du, beraz, kanpoko jende horrek erabaki behar du, eta gure iritziak ez du momentu horretan zer ikusirik. Hori da, oso ongi, espero ezagun jende asko animatzea, imaginatzen dugu azaroan ja apuntatuko dela jendea, ez? Bai, nik espero lanak itxiko direla, eta aurreko edizioetan beti izatea proiektu asko. Nik gogoratzen dut lehenengo deialdien genunean 40 proiektu orkestu zirela, eta hurrengoan 25, beti orkesten dira proiektu asko, horrengoan ere iritsiko dira hori. Epea izteko garaiak hurbiltzen dian neurrian. Hori da, mila esker eta plazer bat hemen egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Iruñeko azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, udala konponketa lanak egiten ari da Gazteluko plazako espazio mugatu bateko zoladura eta zorupea. Arazoa aspaldi antzemana zen, eta badirudi hormaren estradosa trinkotu egin zela, plazako aparkalekura jeisteko arrapala osatzen baituela. Beraz, ondoratzea aparkalekutik kanpo dago. Lanak 8 egunetik 10 egunera luzatuko dira, eta material trinkotuak birjarriko dira zoladura sendotzeko. Bestetik, Iturramako adinekoen sareak 75 urtetik gorako pertsonentzako jarduera eskaintzarekin jarraitzen du abuztuan, eta programan ibilaldi osasungarriak eta kulturalak, yoga binjasa eta maijokoak eta solasaldiak izango dira. Programa guztiak goizez egiten da, batez ere San Juan Bosco zentroan. Programako jarduerak independenteak dira, eta beraz, pertsonek gehien interesatzen zaizkien egunetan eman dezakete izena. Jarraituz, SF 375 esperientzia zentroak, garaibateko guardia gorputzean kokatuta, San Ferminetako elementu nagusiak bizitzeko murgiltze ibilbidea eskainiko du. Proiektuak harrera eremu bat, informazio eremu bat eta esperientzia eremu bat barne hartzen ditu, labirinto teknologiko batekin, espazio jasangarri eta ireki batean. Proposamen honen helburua hiriko turismo eredu bat garatzea da, ingurumenaren, sozioekonomiaren eta lurraldearen jasangarritasunean oinarritua. Turismoaren onurak gizartera hedatuko dituena, eta haren jardun ildoetako bat da erabakitasunez jardutea.
San Ferminak produktuaren eta proiektutako irudiaren diseinuan eta birorientazioan. Amaitzeko, emakumeen etxeak 2 erakusketa eta 15 jarduera eta tailer bat proposatzen ditu abuztuan eta irailean, berdintasunerantz aurrera egiteko. Antzerkia, zinema, poesia, solasaldiak, podcasta, atzerriko emakumeentzako gaztelania edo indarkeriarik gabeko komunikazioa programazioaren parte dira. Jarduerak abuztuaren 3an, gaur bertan osteguna hasiko dira, emakumeen istorioak zine forumarekin. Emakumeen etxea elkarteak antolatua eta Pilar Bobes Fernandezek emana. Lehen proiekzioa emakume baten erretratua sutan izango da, Frantzian grabatutakoa 2019an. Ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketan Koldo Amatria daukagu, arratsaldeon, Koldo, eta ongi etorri, zer moduz? Arratsaldeon, ongi zuek, ongi bai. Ongi. Orreaga Fundaziotik zatoz, eta aurtengo abuztuan antolatu dituzuen hainbat ekitaldi inguruan hitz eginen dugu, baina aurretik ikusle askok ez dakitenez, zertan datza Orreaga Fundazioa edo zer egiten du Orreaga Fundazioak? Orreaga Fundazioak egiten ditu urtean zehar ekitaldi ezberdinak eta denak euskal kulturaren alde edo euskal tradizioaren alde eta bere historiaren alde baita ere. Pues adibidez, kantuz, orain dela gutxi, San Ferminetan egiten dugu San Ferminetan kantari eta bukatzen dugu beti bazkari batekin, aurten 500 persona bazkaltzen. Eta gero abuztuan Orreagan bertan, Ibainetan, antolatzen ditugu ekitaldi ezberdina, gogorazteko zer gertatu zen orain dela urte dezente bat. Eta beste gauza importante egiten duguna, hori abenduaren 3an, Nafarroaren egunarekin batera, guk antolatzen dugu kontrapunto bat bezalakoa Nafarroaren biltzarra. Eta gure asmoa izan zen, hasi ginenetik, ateratzeko festa hori kalera. Eta ez utzi bakarrik hori, instituzioak edo partio politiko baizik eta herria bertan protagonista izatea. Eta noiz hasi zineten ekitaldi hauek antolatzen? Bueno, Orreaga Fundazioa antolatu zen, orain dela, gutxi gorabehera, 25 urte, eta izan zen pixka bat koordinatzeko Nafarroko eta baita ere Nafarroko kanpotik elkarteak, bere ekitaldiak pixka bat koordinatzeko edo iragarkiak edo publizitatea emateko batak besteari, eta holako, orain dela, hori, gutxi gara 25 urte. Gutxi gara bera, mendearekin batera. Hasi zen, baina lehen, berdin. Eta hori, elkarte, Nafarroko, gutxi gara bera 50 elkarte, eta bakoitzak antolatzen du ere gauza, baina gero badago beste pixka bat koordinazioa, zabaltzeko elkarten artean, baita ere, batek antolatzen ditu konferentzia ziklo batzuk, guk ematen dugu gure medioak zabaltzeko ideia eta gauza horiek. Eta aurten abuztuaren 13an, Luzaiden egonen zarete, egiaz monumentu bat, eskultura bat, egin zenuten hor bertan, eta aurten inaugurazioa ginen duzu abuztuaren 13an, ez? Bai. Hori izan da, guk daramagu urte dezente Ibainetan eta Orreagan bertan antolatzen abuztuaren 15ean Orreagako batailaren oroimen bat. Eta hor dago, eta hori da beti gure kezka, hor dago monolito bat, bere garaian
Nafarroko gobernuak edo diputazioak omendu zuen Roldan. Roldan izan zen konkistatzaile bat, pasatu zen hemendik Iruñatik eta zuntzitu zituen esiak, eta baita ere herriak, Iruña, eta hortik elkartu ziren baskoiak eta horregan prestatu zuten bataila eta gainditu zuten Karlomagnoren ejertzitoa. Dena den, hemen Nafarroan, omendu da beti Roldan. Eta ahaztu dute nork irabazi zuen eta nortzuk ziren irabazleak. Eta zer behar zuten edo zer nahi zuten bataila horrekin errepresentatzea. Eta gu lortu dugu urtez urte pixka bat buelta eman historiari, eta hor dago monolitoa, eta monolitoa espero dugu momentu batean desagertzea. Eta gu bitartean lortu genuen jaz egitea monumentu berri bat, eta Luzeiden bertan kokatu genuen. Eta nolakoa da monumentu hori? Monumentua, hori ez da betiko monumentua hor agertzen dena gudariak espatarekin, bestearen kontra borrokatzen, baizik eta da etorkizunari begirada bat. Dira, hiru multzo ezberdinak, hiru siluetak, eta dira, horko biztanleak, Baiarako biztanleak, eta Euskal Herriko leku guztietatik biztanleak, hiru multzoak, eta agertzen da baita ere emakume haurdun bat, eta hor eguzkia, hori oso simbolikoa, eta da etorkizunari begirada bat. Nafarroako edo Euskal Herriko askatasunaren desioa. Eta nork egin zuen eskultura hori? Hau eskultore oso ona, Patxi Aldunatek egin zuen. Berak dauzka bai Iruñan, bai Nafarroan, bai Euskal Herrian, eta beste leku batzuetan baita ere eskultura pilo bat, orain gogoratzen naiz oso hurbil dagoen eskultura hor Monreal bertan, La Tejeria, hori afusiatu zituen leku batean, omenaldi bat, eta bere ekitaldi da, bere obra da hori, beste batzuen artean. Eta nork finantzatu du monumentua? Beti bezala, hemen nork finantzatu du, alde batetik guk hasi ginen egiten crowdfunding bat, ditzen dat, eta baita ere, atera genituen eskultura txikiak, eta alde batetik jendearen aportazioak, bestetik baita ere batzuen instituzioen aportazioak, txikiak, baina pizkanaka eta hori, eta eskulturak saltzen eta zozketak egiten, eta lortu genituen diru guztiak ateratzeko eta egiteko monumentua. Eta hemendik Luzeide udalari eskertu nahi genuke, baita ere, berak arazorik gabe jarri zuen lekua herriaren erdian, eta oso deigarri lekua dago kokatua monumentua. Eta zenbat iraundu prozesua, eskultura egiteko prozesua gutxi gora bera? Hasi ginen iaz, edo zaurten da 2023, hasi ginen 2021 batean, bukaeran hasi genuen prozesuarekin, eta bukatu genuen iazko udan, iraian kokatu genuen monumentua, eta erabaki genuen usteko
abuztu arte inaugurazioa. Eta zer eginen duzu egun horretan? Bueno, alde batetik, bezperan, 13an, kontzertu bat auritzeko abesbatza, Luzaideko elizan, kontzertu bat eskiniko du, eta gero, 13an, izango da ekitaldi importanteena, no? Alde bat, hasiko gara, goizeko eguerdian 11etan edo 11:30 egiten konzentrazio txiki bat, eta hor elkartuko dira Luzaideko bolanteak, noski, Arizkungo dantzariak, haiek egingo dute espata dantza eta banderaren agurra, bertsolariak, Mikel Altzuart eta zait izena barkatu. Bueno, gero, Zagarratza partariak, eta joaldunak ibiliko dira herriz goizez osoa. Eta, bueno, espero dugu, guk gonbidatu dugu Nafarroko parlamentuari lehendakariari, printzipioz esan zuen agian agertuko dela, Unai Ugalde, baita ere dago gonbidatua Ana Ollo, eta berak egoten zen relaciones institucionales edo, eta bere laguntzak eman zigun, eta baita ere talde parlamentario guztiei gonbidatu ditugu. Ez dakigu nork agertuko den, oraindik, baina hor dago, gonbidatuta daude, bai. Eta, bueno, baita ere, horko zonaldeko alkateak, Aezkoako Errokoak, baita ere iparraldekoak, bueno, eta orduan hori espero dugu, zenbat, eta hori izango da baita ere, Xabier Irujo, historialaria, berak hori egingo du aurkezpena edo, bueno, azalduko du pixka bat zer gertatu zen, egun horietan, eta gero egingo dugu gure, bueno, egingo dugu donazioa edo ekarpena edo Nafarroko herriari gure monumentua betirako. Eta konkretuki Luzaideko herriari eta berak mantentzeko eta zabaltzeko zer zen historia hori. Eta egun horretan ere eginen duzu herri bazkaria, ez? Irakurri dut. Gero, hori baita ere izango da kantuz, elkartuko dira, espero dugu leku batzuetatik kantariak, egiteko kantuz herrikoia, eta bordel bertsolariari baita ere haiek egingo diote omenaldi. Hori bordel izan zen Luzaideko bertsolari ospetsua, orain dela 150 urte edo hil zela. Eta aperitifa, edo ez da 11etako, eta izango da ordu bat. Ez daukagu hemen. Aperitifa. Eta hori denontzat, eta gero izango da herri bazkaria. Eta herri bazkarian izango dira akordeolariak, abeslariak, talde bat hori animatzeko pixka bat asuntoa. Beraz, egun osoa kantuz, dantzaz, ez? Bai, izango da, hori hasiko gara 11etan gutxi gora bera, eta bukatu arte. Eta hurrengo egunean, badago beste gauza pixka bat berezia, beste ekitaldi pentsatzen genuen egiteko egun hauetan baino lehen pixka bat azaltzeko zer zen, baina datak eta konpromisoagatik da izan posible, eta orduan ingo dugu 14an. Beltzaren taldeak
eskiniko digu kontzertu oso berezia. Bukatu berria dute diska bat, eta bere titula da Horreaga 7-7-8. Eta disko osoa, horregari buruz izango dira abestiak. Abestiak baita ere Zabiru Jorenak dira. Moldaketak, taldearenak, eta hori izango da baita ere Elizako, herriko Elizan, 14an arratsaldeko 7etan. Eta espero dugu oso interesgarria izango dela denontzat. Beraz, hor bertan aurkeztuko dute diska berria, izango da lehen aldia entzuten dena, ez? Bai, lehen aldia, oraindik ez dakit salmentan dagoela, ala ez, horregatik berria da. Eta, doanik izango da, hori argitu behar dugu, eta baita ere larun batekoa baita ere doanik da. Hori auritzeko abesbatzarena. Eta jende asko gerturatzea espero duzu edo? Pues ez dakit. Beti daukagu zalantza hori. Abuztuan bertan hor erdian. Maizen, eta hori jendea bilatzen, taldeak bilatzen dago antolatzeko, pues txantxetan esaten genuen nola lortu genuen edo lortu zuten gainditzea bataila hori, eta hemengo jendea kanpoan dago oporretan. Beti, bai. Eta horrela esaten genuen, baina ez dakit, eta horrela, ja lortu dugu, eta hori, espero dugu, hori, deigarria da egitaragua, eta espero dugu, jendeari hurbiltzea, eta hemendik gonbidatzen dugu hurbiltzeko. Ekitaldia eta motiboa merezi du. Behin betirako izango da hor monumento, eta zertaz monumentua oso berezia. Oraindik daukagu, esan dugu bezala, Roldanekoa edo San Ignacio Loyolakoa, beti konkistadorarena, ez gurea. Eta zorionez lortu dugu, eta hor oso esaten du oso moiz historikoa dela, nik ez du esango hori, baina oso importantea da. Eta gero abuztuaren 15ean ere Horreagan, ez? Egonen zaretelen aipatu duzun bezala. Bai, abuztuaren 15ean Horreagan bertan eta Ibainetan, betiko ekitaldiak, gutxi gora bera, antolatuko ditugu. Horreagan bertan egiten dugu beti omenaldi txiki bat, aurrezkoarekin, bertsolariekin, eta gero igotzen gara Ibainetaren mendatera, eta hor Erroldanen harri ondoan, hori, antolatzen dugu gure ekitaldi politikoa. Eta iaz jende asko gerturatu zen, ekitaldi horretara edo? Normalean, egun hauetan, esan duen bezalakoa, hori oso zaila da, baina dena den, hori 300-400 pertsona elkartzen gara. Eta pena bat izan zen, orain dela, pandemia baino lehen, hasi ginen antolatzen herri-zerri, kabalkada bat edo olako zerbait, ez deitzeko, horko lehen egiten zen kabalkada, izan zen herri antzerkia. Eta hasi ginen herri-zerri egiten, eta 2 edo 3 lekutan, eta azken izan zen Zubirin, hori egiten da kabalkada eta antzerki bat bezalakoa, eta parte hartzen zuten baita ere abesbatzak, dantzariak, eta hori egiteko pixka bat simbolikoki Horregako bataila, eta baita ere nola altzatzen zuten herriko jendeak erregea eskudo gainean, eta hori hasi ginen, eta zoritxarrez pandemia hori moztu zuen, eta behar genuen pile bat antolatzeko, elkartzeko jendea, eta momentuz utzi dugu aparkatua. Baina aukerak berreskuratzeko daude, ez? Bai. Planteatuta dago gutxienez. Aurten sartu gara
hori antolatzeko monumentuarena, eta, gu pizka bat garenok, eta orduan egiten dugu alduguna. Eta gero, abuztuan honekin ez, Aurreagarenarekin amaituko duzu, eta gero urtea amaitzeko zein ekitaldi gehiago egiten dituzue? Hemendik urtea bukatze arte izango dira, adibidez, San Saturninoren egunean izango da kantuz, urtero antolatzen dugu, eta baita ere, eta gero abenduaren 3 Nafarren biltzarra, betikoa, espero dugu, baita ere antolatzea. Hori da, hemendik animatu jendea, ez? Bai. Abuztuan, naiz eta beroa egin edo oporretan egon, gerturatzera. Hori bainetan izan daiteke beroa, edo euria eta guzti. Esan dugu denetarik. Bai. Eta orduan, dena den, animatzen dugu. Eguraldi honak egiten baldin badu, hobe. Kaskarra, sakrifizio pixka bat, baina merezi du, hori, gogorazteko zer gertatu zen, eta errebindikatzeko, hori, historia estalia izan da, eta, kendu behar dugu tapa hori, historiari, eta ez bakarrik Aurreagarena, eta historian zehar gauza asko. Eta gazteak ere gerturatzen direla esango zenuke? Edo gazteek axola zaie? Oso zaila da, egunak dira txarrak, egun hauetan gazteak mobilizatzeko gauza hori oso argi daukagu, eta egiten dugu alduguna. Hain zuzen ere, programa edo planen artean zegoen egiteko 12an Luzaiden kontzertu bat. Zoritxarrez, zen posible eta hor gehitu zen. Beste baterako, agian planteatuko dugu, urte horrena pasata gero, agian, hazen badugu hori ideiak era. Gazteak hartu behar dituzue. Bai. Eta gazteak, eta, badakigu oso zaila dela, eta, leku guztietan, iaia elkarte guztietan, edo falta zaigu erreleboa. Erreleboa. Hori dugu arazoen arazoa da hori, eta zer gertatuko den, ez dakit. Momentuz, ondo doa, Aurreaga Fundazioa. Adibidez, beste gu ez dugu parte hartzen, ez dugu antolatzen, baizik eta laguntza ematen dugu egiteko Noaingo batailarena konmemorazioa. Eta aurten, talde horrek ez ukan jenderik eta ez egiteko, eta talde batek, gazte talde batek entzun zuen hori eta bere kabuz antolatu zuen. Eta joder, primera. Sorpresa eta... Bai. Eta, beste gauza bat, gure planen artean astutan neukan, baina ez da bakarrik Aurreagarena, baizik eta hor gaude Gamafada 130 urte hurrena ospatzen. Talde hortan, talde herrikoia da, eta guk hor gaude, eta ja daukagu, egin genuen maiatza eta ekainean, ekitaldi batzuk, erakusketa bat egon da ja 4 egun lekuan, 4 artistarena, eta bere ikuspegi Gamazadarena. Eta erakusketa hori, abenduan edo azaroaren azken egunetan, egun horietan ez dakigu konkretuki, montatuko dugu
parlamentuaren aretoan. Eta hori gogorazteko Gamazadarena. Eta egun abenduaren 2, hau da primizia baita ere,